Euskal Herriak estrategia independentista eraginkor bat behar du. Indar independentistak, Euskal Herrian sinisten duten indarrek, herritarrak, sindikalak eta politikoak elkarlanean aritu behar gara. Indarrak bildu egin behar ditugu. Asko gara eta bildu egin behar dugu. Independentistak gara. Askapen nazionala eta soziala erdietsiko duen proiektua eraikitzeko eta garatzeko lanean dihardugun belaunaldi ezberdinetako gizon eta emakumeak. Gure helburua, Europako eta munduko beste herriekin elkartasun eta harmonian biziko den estatu propio bat eratzea da. Euskal Herriaren biziraupen eta garapen osoa erabat bermatzeko modu bakarra dela deritzogulako. Hori da gure proiektua, Euskal jendartearen gehiengoaren babesarekin lortu nahi duguna. Konpromisoaren garaia da, urratsak emateko garaia da. Ezker Abertzalean argi dugu ezin garela beste inoren zain egon. Euskal Herriaren geroa gure eskuetan dagoenaren jakitun gara. Gure indar eta arrazoiaz, egoera berriak sortuko ditugu. Beste eragileen ekinbidea baldintzatuko dugu. Eta are garrantzitsuagoa dena, Euskal Herria bere etorkizunaren jabe izan dadin, geroz eta herritar babes handiagoa jasoko dugu. Gaurdanik dugu etorkizuna irabazteko. Independentziaren aukera irekia dago. Europan, estatuak eratu dira, eta hainbat lekutan, eztabaida puri-purian dago. Estatu berriak eratzeko, aukera erreala da. Baldin eta oinarri sendodun gehiengo demokratikoak lortzen baditugu. Euskal Herria, herri antolatu, dinamiko eta prestatua dugu. Heldutasun nahikoa, eta oinarri politiko, sozial eta ekonomiko sendoak dituena. Aurrekoa gutxi balitz, izugarrizko konfiantza dugu gure herriarengan. Perfilatu dugun estrategiak lan arlo zehatzak dauzka, datozen hilabeteotan urrats konkretuak ematera ahalbideratuko gaituztenak. Lan ildo nagusiak, independentzia eta burujabetzaren aldeko indarrak metatzea, askatasun demokratikoen eta presoen aldeko dinamiken indartzea, prozesu demokratikoa gara dadin, zehazki negoziazio politikoari bultzada emateko, tresna eta iniziatibak proiektatzea, eta Ezker Abertzalea indartzeko bidea diseinatzea dira. Ezkerreko independentistok aldaketa soziala nahi dugu, eta horretarako, beste hainbat elementurekin batera, ezinbestekoa dugu herri mugimenduaren bultzada. Praktika feministarena, hizkuntza politika berri bat, hezkuntza eredu berri bat, kultur eragileen lana eta gazte mugimenduaren kemena. Euskal Herriko independentista eta sozialisten erreferentzia gara. Prozesu demokratikoan garatu beharreko masa borrokarako eta praktika politiko, ideologiko eta instituzionalerako. Honengatik guztiagatik, prozesu politiko baketsu eta demokratiko batekiko gure apostuan berresten gara. Demokrazia barneratzailea eraikiz, Euskal Herriak, askatasunez eta inolako mehatxurik gabe, bere etorkizuna erabaki dezan. Esfortzuak eta apostuak merezi dute.
bidean utzi dugunarengatik, bidean gelditu zaizkigun lagunengatik, eta batez ere arrazoia dugulako. Aurrera bada, Euskadik irabaziko du.